Bihar urriak 20, larun batarekin, Sadar Ibaia garbitzeko jardunaldia izango da. Ekimena Sadar Konekta proiektuaren baitan antolatu da, eta gaur Pablo Beriain daukagu gurekin, xehetasun guztiak azaltzeko. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongi etorri. Eskerrik asko. Orduan, konta eguzu, zer da bihar gertatuko dena? Ba, bihar azkena ingo dugu, Sadar Ibaiako Iruñetik pasatzen duen zatia, garbitu, auzolanen, eta horretako ba, zea iriki bat antolatu da, garbik eta iriki bat nahi duena etortzeko, eta zati desberdin, errekan zati desberdin, ja, mutilbako zatia, mutil batik pasatzena, upnatik pasatzen dena, eta ero Nafarroko unibertsitate pribatutik pasatzen duen zatia garbituko ja. Hiru eremu orduan. Bai, hiru zati handi eta ero bakoitza postu txiki gotan banatuko. Bai. Eta esan duzu, irekia izango dela ekitaldia. Bai, nahi dunak tortze dauka. Baina aldez aurretik, bai, jendea apuntatu egin dela. Hoi da, bai, oza, apuntatu egin behar da, egin bat, seguro kontungatik eta, segurtasuna bermatzeko. Baina, hoi, jende, baki jende etorriko dela apuntatu gabe, eta, honek, bueno, arazo txikioa suposatzen du, baina, bueno, ongi etorrik izango dela. Bai, seguro, azkenean, zaborrekin ibiliko zaretelako, bai, eta... Hoi da. Hoi da, azkenen bai, kristalak eta betire errekan ez dakizu zehengo da. Eta horrein arte zenbat pertsona apuntatu dira? Apuntatuta ja 100 pertsona daude. Eta bai, eskaut talde batzuk horiek zenbaki asko jotzen du. Eta baina bai, Iruñako jendea, bai unibertsitate giroko jendea denetik apuntatu da. Profil ezberdinak orduan. Hoi da, bai. Hoixe bilatzen guk, denetako jendea apuntatzea. Eta zergatik, zer nolako egoeran dago Ibaia? Ibaian egoera, oza, arazo nagusia da ez ezaguna dela. Eta ez ezaguna nola da, ba, ez zaio kaso egiten, ez da zaintzen, ez da hor feoian parke bat intzan, eta parke horrekin protagonismo pixkat irabazizun hor obra nahiko zalantzatxoa izan zalako gehien bat. Baina, hoi ja baina aztuta daun erreka bat. Eta gure proiektuan helburu nagusi nahi izan, erreka ezagutaraztea, jendek ezagutzea, eta ja behin jendek ezagutzen dula horrekin lanen hastea. Proiektua Sadar Konekta deritzona. Bai. Zertan datza, bai. Hoi da, oza, azken, biharko garbiketa da proiektu horren ekintza bat, baina gauza desberdinak inditeu, Nafarroko Unibertsitateko kirol egunen ingenun aurkezpen ofiziala, eta ze ekintzen goben itun, zean iraien hasita. Zuek biologia eta ingurumen zientzietako ikasleak zarete. Bai. Bai, hori. Bai, ze hau proiektua bantolatzen deunak ega biologia eta ingurumen zientzietako 5. mailako ikaslek, eta proiektua hasi, kontatzen, ez? Nola hasi zen edo. Bai. Ba, proiektua hasi zen lehen urteko asignatura baten, paisaiai buruzko asignatura baten, eta irakasleak proposatu zigun kirol da gazteriko... Institutoak aurrekontu parte hartzaile eta aplikatzea lehiaketa, eta lehiaketa irabazi genuen, proiektu honekin, Sadar Konekta proiektu honekin, eta hor du noi. Eskerrak eman hartzaizken, Maria Larrañeta irakaslei, eta irabazi genula, eta urte honetako proiektua garatu genuen. Eta irailean jarri zen martxan? Hoi da. Irailean jarri zen martxan aurkezpen ofizial honekin, kirol egunen ingenun aurkezpen honekin, eta gero urrengo ekintza izan duzen paseo inklusibo bat aspazekin elkarlanen, eta gero garbik eta hau ingo dena, eta ekintza guztin arten dokumental bat ingo da, ekintza guztin estena desberdinekin eta hola, eta hori dena dokumental baten azalduko da. Eta dokumentale, azkeneko ekintza izango da dokumental honen proiektzioa, azaroak 10 okerezpanago, eta hoxe, eta zea indartxuna edo, ekintza indartxuna edo da biharkoa garbik eta, irikia dalako eta jende guztiak gonbidatuta dalako. Eta NUPek edo UPNak ere zuekin kolaborazioan aritu da, ez?
Bai, UPNak zeuken guk jakin gabe proiektu paralelo bat erreka zaindu, bentsat garbi, itxura pixkatu behiso emateko, eta ordu nindute behaien integratu, garbiketa bakarrik, behaien proiektu honen barruan integratu, eta behaien kaxa zabaldu, eta universitatean ba, promozionatu eta bidena. Orduan, azaroaren 10 arte luzatuko dira ekintzak antolatutako. Eta ere, txosten bat aurkeztu egingo da, ez, edo ebaluaketa egingo da? Bai, ingo dana da, bida, bihar garbiketan ateratzen dien zaborrak ebaluatu, ba, azkenen informazio pixkatea bai biltzeko, garbiketa utxu batez izateko, eta informazio honekin, ba, ba, erreka zergatik iritsi den puntu horta, o, dauntz, hola, daun bezala egotera, eta hortako ingo dira, ba, ze zabor bota dian, ze zabor mota, noiztik bota dian zaborrak, ba, berri dian, oin dela lehen urteko zaborrak, oin dela 10 urteko zaborra dian, oi, gauza, oi, bitxikerik, ze normalen garbiketatan ateatze die bitxikerik, ba, zakit, ba, bizikletak eta edo zer gauza, ez? Gauza oi bitxikerik jendek azkenen oi hartzen du lako kontutan. Ez beha, hor zeak, oi da, ba, bizikleta bat arkitu zuten, o trizikloa, bat, ez dakit, edo zer gauza. Eta gainera, zabor guzti horrekin, instalazio artistiko bat egingo da. Bai, Alizia Otagi artista, gukin jarri da harremanetan, da ateratzen den zabor denakin, ez? Gehiek izango dalako, baina zabor pixkatekin eskultura bat ingo du, eta han utziko da, sadar errekan ondoen. Ez dakit zehazki nun ze puntutan utziko da, baina nik uste bi kampusen, bi unibertsitateen kampusen arteko hortarte baten utziko dela eskultura, jendek ikusteko eta azkenen jendeari konturatzeko, aitzaki bat jendea konturatzeko zenbat zabortzegoen errekan. Bai, kontziente izateko. Bai da. Eta horretaz gain ere badago sarean argazkiak igotzeko aukera, ez? Bai, bai iraien proiektu hasi zanetik bukatzen den arten argazkik igotzeko aukera dago, mapa argazki geolokalizatu batzuk. Mapan, osea, sadar errekan zurik gehien gustatzen zaizun txokoa edo argazki atera eta han igotzeko. Eta gero, zehatuko da, liburuxka bat argitaratuko da proiektun bukaeran, haikuk eta argazkik nahastuta, tarten jarrita. Haiku, olerkiak, jatorriz japoniarrak, ez? Bai. Konte guzu zer den? Haikua da, olerki japoniar bat, motza, erresa eta naturari buruzkoa normalen. Eta hor duen, azkenen naturak bere sinpletasunen dauken edertasuna adirazteko den nolabait. Zea batekin, egitura zehaz batekin, 5, 7, 5 silabakin. Jarduera asko orduan. Bai, gauza asko. Ondo ateatzen diela espero du. Eta ze suposatzen du honek zuentzat ikasle bezala? Edo hori, zuen ekimena errealitate bihurtu dela ikustea, ze ikasi duzue edo ikasten ari zarete? Bueno, azkenen, askotan arazoa izaten da, ikasle bezala ardura gutxi dauzkedula, ez? Ikasi, bai, eta gauzan memoriz ikasire, bai, hoi, ez da falta, baina gero ardura falta, ez? Izaten da, bai, oso, azkenen proiektu bat zure kaxa, zuk zure zure gisa proiektua aurre eman, da ze behar den antolatzeko, eta azkenen bizitza erreala hoxe delako. Bai, askatasuna. Hoi da, askatasuna, eta hoi zuk erabakik hartu behar izatea, zuk promozionatu behar izatea, ekintza, eta horretik eskerrak emango ezkio berriz Maria Larrañeta irakaslei behar gabe litzakelako posible izango aurre ematea. Zuen artean, bueno, ikasle asko zarete edo nola koordinatzen zarete? Bueno, taldea gea 6-7 bat lagun, klaseko guztik ez, baino hau esan dizuten bezala asignatura batetik ateazalako, eta hor duen klaseko illa denak edo sartu genuen muturra. Eta, bai, denak ni esate bateako kanpone nintzen lehen gurten, eta hor duen naiz, bai, fitxaje berri bat naiz, baino azkenen hori hasieratik lan jarri nahizela, eta bai. Eta pozik esperientziarekin? Bai, oso pozik.
Eta, hau, bueno, ikasturte hasieran gaude oraindik gutxi gora bera, ez? Lehendabiziko seihileko gauza da, edo kurtso osoa iraungo du? Bueno, azarbaren 10 arte ekintzak, baina honek jarraipena izango aldu edo? Ez, osea, behin ja dokumentala proiektatuta eta hori, ja proiektua hortxe bukatukoa. Eta intentzioa daukena da, segida pixkat ematea, unibertsitateak, gure unibertsitateak dauke voluntariotza, inguru giro voluntariotza talde bat, eta pixkat talde honta, ez, delegatzea edo, talde honek beste urten baten behintzat garbiketa o segitzea, intentzioa hori da, baina ez dakit ateako dan. Momentuz... Honetan zentratu eta zaudete, bai. Eta bihar nola, ze nolako egitaragoa dago? Ze hor dutan hasten da edo? Bihar 10 gehatu geha Orfeoi parken, eta egongo die Orfeoi parken bat eta Nafarroako Unibertsitate hor kampus erdi aldean beste bat, bi hitzaldi, bueno, aurkezpen, eta ze argibide batzuk, pixka garbiketan ze garbitu ze hartu behar da, nola, eta arriskuik ez hartz jendei pixkat esan ez, ez hartu arriskuk, lehenengo zuen segurtasuna bermatu, eta... Materiala banatu ez, pentsatu bai, dut? Bai, material, aurkezpen eta gero materiala banatuko da bi puntu hauetan, eta gero, iru, esan dizkizuten hiru zonalde hauetan, bakoitzen postu desberdina jarriko ja, pribatun, unibertsitate pribatun 4 postu okerrez banago, besten 5, eta gorago mutil ban 3 bat postu, eta gide, gutxi gora bera esaten nahi naiz. Eta bakoitzak eukiko ardu, bat o arduradun bat edo bi, eta hauek eukiko dute zea bat, kontainer bat, behaien kargura, eta hor dut, zaborra hartu, errekatik hartu, eta antxartzen jungo geha, poliki-poliki. Eta ja, behin dena bukatuta eta ja, 11etako kintasten ganen, mankomunitateko pasako die zaborra biltzea. Tamalez zaborra dena nastuta eta zikina da honez, ezin da birziklatu eta dena zabortegia jango da zuzenen. Bueno. Bai. Eta esan duzu 11etako bat izango dela ere. Bai. Paris 365ak antolatutakoa. Bai, hau katerina dela, uste, egia esateko ez dakit oso... Da, bai, jantoki komunitario edo solidario bat. Eta, bai... Kontatu jazu, kontatu jazu. Ez, da, bai, beraien eskutik beraiek eskainiko dute. Bai, bai, bai. Bai, orduan, egun polita, ez, ematen du edo, goiz polita. Bai, azken, egualdiak gaur pixka laguntzen duen, ebia ez dakit din behar, uste ez du lehin behar ebia, eta... Oi. Ba, osongi, orduan, gerturatu gaitezke badago aukera, esan duzu. Bai, torri, bildurri gabe. Baina, hobe, izen ematen baldin badugu non baiten, ez? Bai, oi da. Telefono zenbakia, igual jarriko zu ez, pantailan edo. Eta, bueno, informazio guztia, zue Nafarroako Unibertsitateko webgunean aurkitu ezakegu edo... Informazioa, web horri alde badau, Facebooken Sadar Konekta horri aldea. Hor informazio pixka falta dela ustet, baina bestela Gaztedi eta... Kirol Institutuaren webgunean. Bai, webgunean dago kartela eta ordutegia eta dena. Osongi. Gainera, hori, lehen aipatu egin duzu aurrekontu parte hartzaileen emaitza da, eta horrek ere azkenean bozkaketa izan du eta herriak hau errealitatea bihurtzea nahi du, osea, horrek ere zuentzat nola jaso zenuten? Bueno, azkenen nola, espero gabe bezala jaso genuen saria, guk aurkeztu genuen, esan genuen, ba, proiektu hobek izango, ja, hau ez da urreateako, eta hoi, sorpresa bezala tokat irabazi genuen, eta motivazioa suposatu izan zuen, azkenen horrekin asko motivatu ginen, da, ja, gogo gehiokin hasi ginen lanen. Eta hor papesa dagoela, ez? Zerbait hona egiten ari zaretela horren isla da edo. Bai, bai, bai. Eta gure unibertsitateen ingurumen departamentutik aspaldi nahi zuten errekakin zerbaitin, lan pixkatu garbitu, eta hor duen aukera perfecto izan da bultza dut emateko. Ba, bai, oso ekimen polita eta... Eskerrik asko. Eta hor duan dokumentala prestatzen ari zarete, esan duzu. Eta, ba, bai, ikusiko dugu.
eta parte hartuko dugu ekintza guztietan. Bai, bai, etorri ez. Gonbiapena egiten duzu, bai, osongi. Ba, mila esker Pablo etortzeagatik. Zuei. Eta ikusiko dugu elkar. Osondo. Gerarte. Aio.